Abiadura handiko trenaren Nafarroako ibilbidea eta Euskal Herrikoa lotzeko aukerei buruzko txostena aurkeztu du Espainiak. Ministerioak dio Gasteiz dela Euskal Herrikoa eta Nafarroako HTA lotzeko bide onena. Proiektuak 600 milioi euro inguruko kostua izanen du. De la Sernak txostena aurkezten zuen bitartean tren sozialaren alde eta inposizioen aurkako protesta egin zuten kanpoan. Gripearen 1907 kasu berri izan dira Nafarroan urtarrilaren 1 eta 7 artean. Larunbatean Bilbon euskal presoen alde egingo den manifestaziorako deia egin die labek euskal langileei. Web berri bat abian da Europar Batasuneko informazioa hurbiltzeko. Iruñeko udalak 180.000 euro bideratuko ditu taxi bonuetarako mugitzeko desgaitasun larriak dituzten pertsonei laguntzeko. Hirigunea atsegin egiteko plana indarrean jartzearekin batera Iruñeko udalak hasi du bidea autoak erdigunetik ateratzeko. Zirkulazio aldaketek zenbait sektoreen haserrea piztu dute. Udalak autodefentsa eta ahalduntze feminista emakumeentzat izeneko lantegia eskainiko du berriz ere. Abiadura handiko trenaren Nafarroako ibilbidea eta Euskal Herrikoa lotzeko aukerei buruzko txostena jakinarazi du edo aurkeztu du Espainiak. Ministerioak dio Gasteiz dela Euskal Herrikoa eta Nafarroako abiadura handiko trena lotzeko bide onena. Proiektuak 600 milioi euro inguruko kostu izanen du. Espainiako sustapen ministerioak ebatzi du Gasteizkoa dela abiadura handiko trenaren Nafarroako korridorea eta Euskal Herrikoa lotzeko aukera egokiena. Atzo jakinarazi zuen erabakia Inigo de la Serna ministroak Iruñan. Txosten informatiboa eskatu zion Espainiako gobernuak Senerri ingeniaritza etxeari eta horren ondorioak aurkeztu zituzten atzo. De la Sernaz gainera ekitaldian izan ziren Nafarroako garapen ekonomikoko lehendakariorde Manu Ayerdi eta Eusko Jaurlaritzako garapen ekonomiko eta azpiegitura sailburu Arantxa Tapia. Ikusleen artean berriz UPNeko, Geroa Baiko, PSNeko eta PPko hainbat ordezkari. EH Bildu aldugu eta Ezkerra taldeek berriz uko egin zioten parte hartzeari agerraldia ekitaldi propagandistikotzat jota. Horren ordez tren sozialaren aldeko plataformak antolatutako protestan izan ziren Espainiako gobernuko ordezkaritzaren kanpoaldean. Dozenaka lagun bildu ziren elkarretaratzera. Antolatzaileen izenean sustrai erakuntzako kide Martin Zelaiak inposiziotzat jo zuen Espainiako gobernuaren erabakia. Egungo trenbidea hobetu litekela hainbesteko kaltea eragin gabe azpimarratu zuen Zelaiak. Hainbat proposamena aztertu ditu sustapen ministerioak, baina bi hartu ditu aintzat azkenean. Ezkioko eta Gasteizko aukera jo ditu ontzat. Beste guztiak egin ezinezkoak zirelako ekonomikoki, teknikoki edota orografikoki. Hortaz, egungo azpiegitura baliatzeko alternatiba oro baztertu du Madrilek eta plataforma berri bat eraikiko dute behin betiko proiektu edozein dela ere. Aintzat hartutako bi aukeren artean, Gasteizkoa lehenetsi du De la Sernak abantaiak gehiago duela iritzita. Trenbidearen lehen zatia 11 kilometrokoa, Iruña eta Irurtzun artekoa izanen da. Azken zatia ordea ez dute oraindik zehaztu. Gasteizen lotuko dituzte Burgostik datorren HTA, Nafarroakoa eta Euskal Herrikoa, baina baita Madril eta Irun arteko ohiko trenbidea ere. Hortaz, beste txosten informatibo bat eskatuko du ministerioak korapiloa askatzeko. Guztira Iruña eta Gasteiz HT bidez lotzeko proiektuak 74 kilometroko luzera du eta 600 milioi euro inguruko kostua De la Sernak esan duenez. Bidaia denbora hauek eman dituzte. Iruña eta Gasteiz arteko bidaiak 30 minutu, Iruña eta Bilbo artekoak 56 minutu eta Iruña eta Donostia artekoak ordubete eta 2 minutu. Ezkioko proposamenak are gehiago murriztuko lituzke denbora horiek, baina sustapen ministerioaren esanetan askoz aukera konplexuagoa da proiektu hori eta zalantza ugari eragiten ditu. Batetik, Aralar mendirlerroa zeharkatu beharra dakarrelako, bestetik, Olaberrian, Idiazabalen, Beasainen eta Ezkion tamaina handiko azpiegiturak egitea eskatzen duelako eta azkenik 21 kilometroko tunel bat eraiki beharko litzatekelako.
Nafarroako gobernuaren izenean Ayerdi lehendakari ordeak positibotzat jo du Madrilen iragarpena tren korridore azpiegitura estrategikoa baita Nafarroarentzat. Nabarmendu du bidaiariak eta salgaiak garraiatzeko balioko duela azpiegitura horrek. Orain, txostenari ekarpenak egiteko epea zabalduko du Madrilek 2018 bukatu baino lehen onartu nahi baitute proiektua. Eta honekin lotuta dela Sernak txostena aurkezten zuen bitartean kanpoaldean tren sozialaren alde eta inposizioen aurka elkarretaratzea egin zuten. Trenaren aldeko plataformak, sustrai erakuntzak eta beste hainbat kolektibok protesta egin dute Madrildik AHT egiteko inposizioa salatzeko. EH Bilduk Podemos Alduguk eta Izquierda Ezkerrak ere bat egin dute kanpoaldeko protestarekin. Antolatzaileen izenean sustrai erakuntzako kide Martin Zelaiak inposiziotzat jo zuen Espainiako gobernuaren erabakia. Egungo trenbidea hobetu litekela azpimarratu du Zelaiak hainbesteko kaltea eragin gabe. Madrilen erabakia hartzea, eztabaidarik ez sortzea, informazio falta eta parte hartzerik ez sustatzea salatu zuten atzo. Eta osasun kontuak izpide gaurkoan, gripearen 1907 kasu izan dira Nafarroan, urtarrilaren 1-tik 7 bitartean. Urtarrilaren lehen astean gripearen 1907 kasu berri izan dira guztira Nafarroan. Gripeak intentsitate ertaina du eta goranzko joera, B-birusa nagusi delarik 81%. Azken asteko intzidentzia 100.000 biztanleko 305 kasukoa izan da eta bataz ere helduen kasuan areagotu da. Eremu geografikoei dagokionez tasak zerbait altuagoak dira Iruñako eremuetan eta Tuteran Lizarra baino. Halaber, arnas virus syncytialaren zirkulazioak berriro gora egin du. Virus horren infekzioaren 26 kasu berretsi baitira, aztertutakoen 142. Kasu horietako gehienak 2 urtetik beherakoak dira, bronkiolitisa dutenak eta ospitalean zaindu behar direnak. Osasun departamentuak gogoratu nahi du gripe prozesuaren aurrean garrantzitsuena norberak bere burua zaintzea dela. Zalantzak izanez gero, herritarrek laguntza eska dezakete osasun aholkuaren erizaintza zerbitzuan. Era berean konplikazioak egotean edo pertsona ahulen kasuan, ohiko osasun zentrora joatea gomendatzen da. Hurrengo laguntza maila ospitalez kanpoko larrialdiak dira eta azkenik kasu larrienetarako ospitaleko larrialdiak daude. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, larunbatean Bilbon euskal presoen alde egingo den manifestaziorako deia egin die labek euskal langileei. Bada garaia euskal presoek pairatzen dituzten urraketei amaiera emateko, bada garaia presoen aferan adostasunak eraikitzeko. Labek urtarrilaren 13an Bilboko kaleak betetzeko deia egin du, preso eta iheslariak etxera ekartzeko borroka indartzaren inguruan, aipatzekoa da Parisen abenduaren 9an izandako manifestazio jendetsua, orain presoak lemapean izan zena. Bilbokoa datorren larunbatekoa izango da hurrengo hitzordu garrantzitsua, sarek deituta eta prest gaude lemarekin. Manifestazioa arratsaldeko 5:00 abiatuko da Bilboko Lakasillatik. Garbina Aramuru idazkari nagusi buru duen laben ordezkaritza batek manifestazioan parte hartuko du. Labek langileei manifestazioan parte hartzeko deia egiten die. Presoen gaiaren inguruan Ipar Euskal Herrian adostasun zabalak eraiki dira esparru politikoan eta jendarte zibilaren inplikazio ere eredugarria izan dela azpimarratu dute sindikatutik. Honek Frantziako gobernuarekin interlokuzio bat zabaltzea posible egin duela eta mugimenduak hasi direla azpimarratu dute. Sindikatuaren iritziz Frantziako gobernuaren jarrera aldatzea lortuko balitz areagotu egingo litzateke Espainiarekiko gaineko presioa. Labek adierazi du Espainiako gobernuak euskal presoekiko salbuespen eta mendeku politikan ez duela aurrera urrats bat ere eman. Preso gaixoena da horren adierazlerik nagusiena sindikatuen iritziz. Euskal Herrian adostasun zabala lortu da gaixotasun larria dituzten presoak askatzea eskatzeko. Hainbat ekimenen artean foro sozialak Euskal Autonomia Erkidegoan egin zuen adierazpen sindikal eta agerraldia aipatzen du sindikatuak garrantzitsuzat. Horren hurrengo urratsa lehen aldiz gehiengo sindikalarekin batera UGT ere agertu izana Ibon Iparragirre askatzeko mobilizazio batean izan da garrantzi handiko ekintza sindikatu abertzalearentzat.
Nafarroan ere sindikatu guztiek egin dute bat eskakizun horrekin. LAB sindikatuak nabarmendu du aurrera begira gaixo diren presoekin lortutako adostasun bera lortzen saiatuko direla presoen euskal herriratzeari eta bestelako salbuespen neurrien ezabaketari dagokienez preso eta iheslari guztiak etxeratzeko bidean. Eta Nafarroako gobernuak web berri bat aurkeztu du Europar Batasuneko informazioa hurbiltzeko. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilari den Ana Oiok eta Nafarroako gobernuak Bruselan duen ordezkari den Mikel Dirujok Nafarroan jada egon badauden lau topagune iraunkorrak aurkeztu dituzte. Informazio egitura hauek Nafarroako espezializazioa adimentsuaren estrategiari lotutako lau eremuen inguruko topaguneak dira. Bertan parte hartzen duten agenteek eskura izango duten informazio zehaztu eta egituratu aurkituko dute eta marko europarreko ekimenan hitzetan parte hartzeko aukera izango dute. Aurkeztu den webgunea, Nafarroako gobernuak Bruselan duen ordezkaritzak gidatua, Europako ekintzen planaren baitan dagoen proiektu bat da, sareei, ekitaldiei, politikei, legegintza erreformei, funtsei eta Europar Batasuneko programazioari buruzko informazio neurriak ematen dituena. Proiektua beste zenbait jarduerek ere osatzen dute, 15ean behin igortzen den berri paperaren bitartez ematen den operadorei buruzko informazioa, Europar Batasuneko funtsen gidaren edatzea Nafarroako herri desberdinetara egindako bisiten bitartez, edo topagune bakoitzean urteroko bi ekimenen antolaketa horietatik batek gutxienez nazioarteko dimentsua daukana. Berrikuntzarako Europako espazioak 200 ekimen eta ekintza inguru garatu ditu jada, denak ala denak jarduera eta informazio iturri propioekin. Eta Iruñeko udalak bertzalde 180.000 euro bideratuko ditu taxi bonuetan, desgaitasuna edo mugitzeko desgaitasuna duten pertsonei laguntzeko. Iruñeko udalak guztira 180.000 euro bideratuko ditu berriz ere 2018 urtean taxi bonuetako programara. Mugitzeko desgaitasun larria dituzten pertsonendako dirulaguntza programa bat xede duena pertsona horiek egokitutako garraio bide bat, hau da taxia, erabiltzea hiri garraio kolektiboaren alternatiba gisa. Deialdia dirulaguntzen datu base nazionalean dago eskuragarri. Udal programa honen helburua da mugikortasun arazoak dituzten pertsonei hiriko joan etorrietan laguntza, bizimodu independiente izan dezaten eta ondorioz gainerako herritarren eskubide berberak izan ditzaten baldintza berberetan. 2017 urtean zehar 385 lagun izan dira programa horren onuradun. Aurreko urtean baino 96 gehiago eta hori aurrekontu partida 30.000 euroan handitzaren ondorioz gertatu da. Izan ere, iaz 176.000 eurotik 180.000 eurora igo zen. Hirigunea atsegin egiteko plana indarrean jartzearekin batera Iruñeko udalak hasi du bidea autoak erdigunetik ateratzeko, baina zirkulazio aldaketek zenbait sektoreen haserrea piztu dute. Hirigunea atsegin egiteko plana indarrean jartzearekin batera Iruñeko udalak hasi du bidea autoak erdigunetik ateratzeko. Auto sustu dira Aldezarreko kaleak, bizikleta eta oinezkoentzako bideak igaritu dituzte eta hiri garraio publikoko zerbitzua indartu dute. Ez da mugikortasunaren alorrean emaniko pausu bakarra, Aldezarreko eta Zabalguneko trafikoa aldaketei segida emanez, udalak hirigintza proiektu berria onartu zuen Pio 12. Etorbide handia berrantolatzeko eta oinezkoei garraio publikoari eta bizikletei lehentasuna emateko egungo 6 erraiak murriztuta. Horrekin batera mugikortasun ordenantza berria onartu zuen udalbatzak abenduan EH Bilduren, Geroa Bairen, Arantzadiren, Ezkerraren eta PSNren botoekin. Aldaketek ordea ez dute sektore guztien oniritzia jaso. Aldezarreko eta Pio 12. inguruko zenbait dendari kexu azaldu dira autoari lehentasuna kentzeak saltoki txikiei kalte egiten dielakoan. Alor politikoan, kaosa, hondamendia edote inposizioa kontzeptuak erabili dituzte UPNeko ordezkariek. Hiri bizigarri eta etxebizitza lorreko zinegotzi Josia Baurrearen aburuz, oposizioaren jarrera oldakorrak bereizten du Iruña inguruko ereduetatik. Mugikortasuna gainditu gabeko ikasgaia dela uste du Baurreak.
Eredu aldaketak trafikoan, hirigintzan eta azpiegituretan sor ditzakeen arazoak saihesteko urrats guztiak gradualki egitea erabaki du udalak. Martxoan plana abiatu eta 6 hilabetera balorazio eginen dute eta zuzendu beharrekoa zuzendu ostean hurrengo faseari ekinen diote. Iruñeko zenbait dendari ordea kexu azaldu dira, ez datoz bat aparkaleku kopurua edota autoentzako erraiak murrizteko erabakiarekin. Aldezarreko eta zabalguneko dendarien elkarteek esate baterako kritika gogorra egin diote udalari. Salatu dute plana abian jarri zenetik 117 lanpostu suntsitu direla eta 10 milioi euroren galerak izan dituztela. Udal arduradunen ustez baina funtsik gabekoak dira adierazpen horiek. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Iruñeko udalak autodefentsa eta ahalduntze feminista emakumeentzat izeneko lantegia antolatu du berriz ere. Autodefentsa eta ahalduntze feminista berriz ere Zibibosareko udal programazioaren barruan dago Iruñeko udalaren genero eta berdintasun proposamenen artean. Oraingo honetan doako 4 lantegi eskainiko dira, 8 ordukoak eta 16 lagunentzako lekuarekin, autodefentsa feministan prestatzaile diren ADF taldeko kideen eskutik. Saioak otsailaren 9-tik martxoaren 17 bitarte izango dira eta euskaraz zein gaztelaniaz eskainiko dira. Erasoei aurre egiteko defentsa pertsonala ez da proposatutako ikastaroen ardatz bakarra. Emakume herritarren eskubide eta ardura guztiak ere azpimarratzen dira. Hau da, saioetan bakoitzaren ahalduntze prozesu ulertu eta abian jarriko da, baita ahalduntze prozesu kolektiboa ere teknika kognitibo, emozional eta fisikoen bitartez. Zentzu horretan 14 urtetik gorako nerabe eta emakumei zuzentzen zaizkie, naiz eta bitan banatu diren. 2 ikastaro, 14 eta 18 urte artekoentzat bat eta beste 2 18 urtetik gorakoentzako. Izena eman daiteke jada Zibibosarean eta 010 herritarrentako arreta telefonoan. Autodefentsa eta ahalduntze feminista ikastaroaren lehen txanda ekimen pilotu bat izan zen, zeinaren bidez 25 emakume prestakuntza jaso zuten 2017ko urria eta azaroa artean. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Aldaketa arratsaldean haizea zakartu eta iluntzetik aurrera elur mailak behera egingo du. Goizean lainoak eta urdinguneak tartekatu dira eta hegoaldeko haizearekin temperatura 2 gradu gorago kokatu da. Hala baina arratsaldean egoera aldatu egingo da. Hego-mendebaldeko haizea ere gehiago zakartuko da eta hemenka euri pixka bat egingo du. Gerora haizea mendebal ipar-mendebaldera aldatuko da. Bolada oso gogorrekin eta prezipitazioak ugaritu eta indartu egingo dira. Baliteke kostaldean ekaitza jo eta txingorra botatzea. Gaineratuko zaigun frontearen atzetik aire hotza sartuko da eta elurra gero eta maila apalagoan egingo du. Eguna bukatzerako elurkota 600-800 metrora kokatuko da. Ostegunean haizea indartsu eta nabarmen hoztuko du. Goizaldean eta goizean goiz elur maila 500-700 metro artean kokatuko bada ere, prezipitazioa urria izango da eta batez ere kostaldean bustiko du. Gainera, goizean elur mailak gora egingo du eguerdi partean, 700-800 metro inguruan kokatu arte eta gaualderako 1000-1100 metro artera igoko da. Eguerditik aurrera fronte berri bat gaineratu eta zaparradak ugaritu eta indartu egingo dira, Kantauri isurialdean ekaitzak jo eta txingorra bota dezake. Mendebal osagaiko haizea oso zakar ibiliko da batez ere kostaldean eta mendi inguruetan. Arratsaldean ahulduz joango da. Urtarrilak 10 gaur asteazkena goazen egunak utzizkigun albisteen errepasoa egitera titularrekin. Abiadura handiko trenaren Nafarroako ibilbidea eta Euskal Herrikoa lotzeko aukerei buruzko txostena aurkeztu du Espainiak. Ministerioak dio Gasteiz dela Euskal Herrikoa eta Nafarroako HTA lotzeko bide honena. Proiektuak 600 milioi euro inguruko kostua izanen du. De la Sernak txostena aurkezten zuen bitartean tren sozialaren alde eta inposizioen aurkako protesta egin zuten kanpoan. Gripearen 1907 kasu berri izan dira Nafarroan urtarrilaren 1 eta 7 artean.
Larunbatean Bilbon euskal presoen alde egingo den manifestaziorako deia egin die labek euskal langileei. Web berri bat abian da Europar Batasuneko informazioa hurbiltzeko. Iruñeko udalak 180.000 euro bideratuko ditu taxi bonuetarako mugitzeko desgaitasun larriak dituzten pertsonei laguntzeko. Hirigunea atsegin egiteko plana indarrean jartzearekin batera Iruñeko udalak hasi du bidea autoak erdigunetik ateratzeko. Zirkulazio aldaketek zenbait sektoreen haserrea piztu dute. Udalak autodefentsa eta ahalduntze feminista emakumeentzat izeneko lantegia eskainiko du berriz ere. Eta bertzerik ez gaurko, mila esker zuen arretagatik eta asteazken ona izan. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23 bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta ping-pong. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.